Kaixo, beste tertuli batean gaude hemen, Anuar Gomezekin berriro ere, Gernika rugby taldeari buruz hitz egiteko, eta kirolari buruz, rugbyari buruz, beti gauz hemen rugbyari buruz berbaitzen ez da, Anuar, kaixo, zelan gauze? Egun honen dika, bai, placer bat ozta de berto negotiaz. Ondo, ez da, ondo? Bueno, bai, posik. Posik, bueno, irabazi eta hori daztogu eitzen askorik, baina, bueno, ez dakit, oraindik bakarrik garaipen bat lortu dugu, ez da? Azken bi partiduek, beraken kontra eta Lexus Alcobendasen kontra izan ziren. Hasiko gara Lexus Alcobendasekin, ez da? 10-12, osta, justo, ez da? Eta gainera, lehenengo zatian irabazten hasi ziren, eta, bueno, ez dakit zelan komentatu aldozun partida hori. Bai, bueno, komentatut posik nahuela, bueno, nire ustez taldien egoerie, naizta estan, igual gustukoena da nontzako, egize da, gitxike, bagoa zela, bueno, ligako ritmo hartzen, ez da? Da azkenengo bi partiduetan ikusi lehike, Alcobendasen kontra 2 puntu gaitzik aldugu, eta braken kontra egize da niko bekuntza nabarize igerritela, justo, lehenengo txapelket, lehenengo txandako zera, partidutik eta ona. Egize da horbetan begaldu ingen dule, minutu honak oki gendu zen, baina eneban ikusi igual horren besterako nagusitasune. Aztion ikusi dana, Gerniken nagusi zen, hasikeratik amaiera arte, da egize da kauen brakek gitxigaz partidura basi bala. Alcobendasen kontra. Nire uste oso zangoratxue da, Alcobendasek Gerniken ez balantxe guri sartu. Untxe momentuen taulako liderak die, lehenengo postuen doaz. Da nire ustez Gernikarren lana, edo Gernikarrek eitzen dabizen lanan islada oso ona da, ikuste, taulako liderrak ez dauela punturik, ez altxeurik lortu Gerniken. Eta 77. minutura arte ez ban partidu irabazi. Egize da, Tomas Granellak, igual protagonismo guztiz hartu bala, zigor kolpiekaz, alan irabazi ban Alcobendase partidu, Bai, alan egon zen, berak egin zituen danak, ez da? Bai, beraz hartu bazen, taldeko puntu guztizek. Bai. Eta penia da, ez da, Gernikarrek, nire ustez partidu bikaina jolastu bien, nire ustez ezin dabe gehiz aurikein partidu bat irabazteko, zazpita utxeko jarri zien asikeratik praktikamente, entxegu bategaz. Gero egize da, Julian Izagirrek, zigor ostiko bat falle bala, nire ustez nahiko zentreta izen zana. Akabo entxutan den dauna falletan den, hori penalti zer ez da, ez da? Entxutan den basun falletako kerideko zu, bestaren ez tozu falleko. Da, peni izen zan, ez da, karo, akaboen horrek 3 puntuak hartu inoezkero, partido mailerien partidu irabazteko beste izango zan, ez da? Egize da, nire ustez Gernikarrek partiduen ritmo guztize Gernikarrek marke biela, utxute gauz igual Alcobendas ikusten, joko harine transmisionak eitzen duela beti jolastu Alcobendasek, eta Gerniken ez ban joku hori topeu, esan eroso sentidu Alcobendas egize da 4-5 bat jakarri bazela Gernikera, baina nire ustez hori ez da eskusi, egize da, otxan dizein bala partiduko unien, izotxa begoala purtsu bet, zelaiko zona batzutan, batez be lehenengo 20 minitxuetan eguzkizek apurtxu bet joban arte, baina aran da be, nire ustez kondizinio dezetozio guztietan jolasteko, zein adotetan hobeto, hor ikusten da zela izan ez da, nire ustez Gernikek oso ondo hartu ban partiduko testigue, eta zikeratik, partiduko ritmo marke ban. Lexus Alcobendas, Madrilekoak dire, Europe bai, hotxaba daki ezerran ez da, segun eta noiz Madrilen hotx handia hitzen du, gero beste batzutan, kriston beroa ez da, udan adibidez. Baina, eurek igual bai akostumbratu aldire horrekin, hotxaren egoerarekin, eta azkenean ez dakite. Eta, gero guazen hori, Lexus Alcobendasen taldea, goitzik daude, ez da? Liderrak, praktikamente liderrak. Eta etor ziren kriston autobus batekin, hau Urbietan egon zen batek komentatu zidan, kriston autobusa, izango balitz kriston dirua daukate, ez dakiz Gernika rugby taldea bat dirua badauka, baina horrezko mailan igual gitxien, ez da? Edo gitxienetarikoa izango da, diru gitxi dekona. Eta, hortxe, plantarkara esaten da moduan erderaz, ez da? Gernikarrek han egon ziren, lehenengo zatia gainera irabaztean, nik ikusi nuenean esan nuen, ea horrengoan, da gainera Lexus Alcobendasen kontra, ez da? Bai, Urbieta eta Gerniken arteko relazioa beti zen da alakoa, ez da? Gernikarrek Urbietan dana emoten dabe, ez da gure esan, kanpoan ez da bela dana emoten, baina afizinoak, zelan bultzetan txogen afizinoak Gernika rugby taldeari, hori asko ikusten da eta nabaritzen da partiduetan, ez da? Da nire ustez bardintxo, ze talde datorren Gernikera sufridingo duela, eta garaipen bat lortzeko sufridingo duela. Alcobendasek azkenean 77. minutuen zigor kolpe bategaz, 2 puntu gaitzik irabazioan partidu, egize da ja horra azkenengo 10 minitxuetan ja ikusten zala, ez da, bai Gernikek iniziatiba guztiz erun bala,
baina nik bilur hori bai okina bala. Pentsetan, zigor golpe bategaz, sartu neskero, partidu irabaztezkue. Tamalez hori pasesan, alan dabe, nik ikusten dena, partidutan ikusten dena, Brakain kontrako partiduen, Untxalko bendazen kontrako, Onjalastelbiko bendazen kontrako partiduen, ikusten da taldie badauela, edo nori irabazteko beste, nire ustez gitxike, hasikeran komendetena ez da, Gernike badoala adaptetan lehenengo mailara ozta be, eta bai, bardintxo bitxu, Alcobendas ez taulako lidera etorri da urbietara, da sufridin deu. Da nire ustez, uste pertsonala, Gernikek partidu hori irabazin beko ban. Situazio normal baten, akabuene boxeoan erabiltzen den jerga honetan ez da puntuetara, nire ustez Gernikek partidu hori irabazi biko ban. Azkenien 2 puntu bakarrik izan dira, ezta? 2 puntu lortzea, erreza dela alda esan, baina eurentzako ez da izango. Bai, eta, alan da nire ustez goraipatuko neike Janos Nimanen lana. Nire ustez Gernik eraldu danetik, aste 2-3 aste daroaz taldiegaz entrenetan, eta ez bakarrik Brakain kontrako partiduen, Alcobendasen kontrako partiduen be, kristolako minitxo jolastu bazen, batez be tutxetan, ez da? Nire ustez tutxek oso garrantzitsu die, batez be aldedeko zuzenak irabaztiena, txakauen beste alternatibat emotetxu, ez da? Kolpe baten lainera jolastie, eta, tutx bategaz, tutxeta mol, edo dena dalako, jokaldi harin bat organizetako badekozun pertsona bat, horren hona dana tutx honek ataten, asko motetxo talde bateri, ez da? Balantxe hori motetxo talde bateri oso hona dana. Nire ustez, bere figuria goraipatuko neke, batez be, denpora gitxi daro lako taldien, eta asko nabaritzen dalako bere presentzize, jolasten dagoenien, ez da? Gero, Alcobendasek bai badeko zela jokalari oso onak, nire ustez, bederatxizea, medio melie, oso ona da, peroti, baina gero be, jokalari klasiko hau dekoz, Santiago Bejero, ja selezioa gazauena, Argentina errada bera, baina selezioa gazolazten du bai. Esperientzia handiko jokalari zeldi azkenien eurek, ez da? Igual esperientzia gehiago deki Gernikarrak baino, ez da? Bai, akabuen, horrek jaurtie daroi ez lehenengo mailan, eta geroak ez da bakarrik talde onadeko Alcobendasek, zukuntxe komentezurez, ez da, esperientzia handiko jokalari zedek ez. Da gero Alcobendasek oso ondo itzen duen gauza bat da, batzutan bai itzen duela Espainiatik kanpo fitxeu, baina gehienetan zeitzen du Alcobendasek fijetan die, Espainiako taldietan ze jokalari da bizen ondo eta arek fitxetan deuz. Adibidez euren sortxize, Agustin Saab, hori Santanderren jolazturikoa da. Santanderren oso ondo jolaztute, Alcobendasek ziman, hori fitxeu. Orduan, apostu seguruak itzen duz Alcobendasek, ez da ikusten deuz ze jokalari funtzionetan deuen Espainiako ligan eta hoizek fitxetan deuz. Darduen horbe, hori bezala izen ikusten da. Akauen ez da bardine, Argentinatik segizen ekartxe jokalari bat, ez jakinje, Espainiar arteko dan edo ez, baina zuk fitxetan basun, berton dauen jokalari bat ja ikusitxe, Espainiako ligara ondo dauteta dauela, akauen segizen emotentzu igual rendimentu hori ez da, da Alcobendasek hori oso ondo itzen deu. Gero, Vandenberg, justo lehenengo lerroko jokalari ze, Pilierra, Perotti komentegune, Molinero be oso ona dana, eta, Tomas Granelak, Gernikan kontra zigor kolpe praktikamente dana sartu bazela. Danak ikusi izan, ez da, jartzen dozu mismarkadorezen eta danak berak. Bai. Eta egiz da, postasune eukin gendure, ez da, Bautiz Arrantzek entxegu sartu banien, jubilean itagir rekainera transformin ban, egiz da, palos pizen entxegu bala Arrantzek, Bauti Arrantzek. Gero nire ustez bai, zuzepazetan dan, gehizenetan, dinamika txar baten sartun dezago zenien, da horren markagailu iztu bateko partidu edanien, baskotan buruek be txartu itxetxule, ez da, nervisoak, urduritasune jakin jeba, garaipena bierdizela, puntu bierdizela, batez be, labilari pasetako, eta hori azkenengo postu izteko da, presiño alde batera izteko. Eta entzino asko gongo zanan zela izen, ez da, jentie be bai animatzen, ez dakit incertidumbre hori, ez da, zer gertatuko den, jokalaria be bai irabazten zoaz, gero de repente galtzen, ez dakit guzu oinoko, 2 puntura bakarrik, hor dago gauzia, bai. Bai, eta urduritasune eukia izenetan txarrera itzentzu, ez da, ze urduritasun puntu horregaz beti prezipitetan zara igual jokaldi baten, pase bat, emon bier, baina hori emoten zu, edo desizioan kontuetan be, influentzen dizeteko horrek, ez da. Da, nire ustez, erreza dezatia bertotik, baina egiz da normala dela, ez da, igual garaipena horren urbil ikusten zunien, urduritasun puntu horrek, eraginen dizeteko taldien, ez da. Eta nire ustez, ize partidu gehizenetan, hori gauz ikusten, ez da, nahiz da Gernikek minutu honateko zen, horrek azkenengo partiduko azkenengo txampara beti heltzen dela, urduritasun puntu horrega segaitxik, bierra dekogu, da, bier bat dauenien, hori puntu elortzeko bier hori dauenien, nire ustez ikusten dela, ez da, izlatu itzen da hori taldien, urduritasunien, jokaldi antolatzeko erien, eta igual ez da lasartzen igual lasaitasun puntu hori,
igual partidu bideoen lasaitasun hori... Esan egon, ez dau momentu horretan. Da, gero, ba, bueno, badin egun, ez da, gauen apenie da, bebai, ba, deko zuzen aukerak igual, ez sartxie, ze beste taldiek ez dutzu parkatuko. Hau ja, akordetan az, ba, bueno, Carlos agaz komentetateko gule, Peio gaz bebai, Andoni gaz bebai, ez da berdine, bigarren mailan parkatzen basun, ba, bueno, igual beste taldiek ez dutzu aurre ingo eta ez dutzu puntu esartuko. Baina lehenengo mailan parkatu ezkero, oiko naizengo da, beste taldiek ez dela parkatuko, da puntuek kontra nengo zuzela aurreko jokaldi zen. Orduen, ba, apurtxu betan anaztetan da, ez da? Hori esan da, bebai, nire ustez maidan taldiak hau aurretako deu, maida kristolako lan haitzen deu taldiagaz beti, eta nire ustez berada, bertonego berada pertsona egokizena, hau proiektu horretateko, ze berak igon taldi lehenengo mailara, partidu bakarra galdute igez, Labilan kontra. Eta aurton ez dauzela, bueno, gauzak horren ondo urtetan, nire ustez akabuen, ba, berradaptazio prozesu horren parte da, ez da? Akabuen, ba, bueno, talde berri bat jaiso da, bigar mailara jaitsi izan taldeagaz konpareta, eta, bueno, nire ustez, ondinoko aukera realateko guz, ze Labila bederatzi puntua zagun nino hor, eta guk zazpiteko guz, orduan, garaipen bategaz ja aurri hartzetzagu. Eureri aldiaki irabazi, ez da? Labilaren aurkako partida izango da sekulako... Hori izango da gure final partikularra, eta gainera izango da justo el Pantanon, justo Gernikek igez, partidu bakarra galdu ban temporada guztien, antxe galdu ban. Orduan, bueno, ba, rebantza partikular hori hartzeko modu ebe, kontu da eurentzako be final bat izango da. Interesgarri ze izango da. Bai, zeure be badakize, hori partidu irabazizkero, ja praktikamente partidu bire eskapetan dizela. Da Gernikek bi partidu irabazibiko bazela. Orduan, nire ustez, esaten dana todo nada izango hori partidu ez, eurek irabazizkero asko zailtzen da kontue, eta Gernikarrek irabazizkero, horrek emoten zuen bultzadie, impulsoa eta dana aurrera haitzeko, da ja, igual denboraldi zeri beste perspektiba bategaz bitxuteko, bentzat ja jakin ja azken ezoa zela, presioa beste batedeko, directamente bakarrik azkena bajatuten da, bestia promozioa itzen dugu. Da orduan nire ustez, hori azken postue iztien, bueno, ba, liberazioa bai, ez da, presioa liberazio hori Gernikarrei ondoiko txeta oso horora garrizeko dela talde dintzako. Lexus Alcobendasi buruz aritu gara, hain zuzen be esan dugu Lexus Alcobendas dela onenetarikoa, liderra da, diru asko dauka, euren helburua izango da agian liga irabaztie, kopa irabaztea? Bai, azkenengo kopa bizek irabazite dekez, horretariko azkena igez irabazi bienak bazeten Burgosen kontra. Da, nire ustez egiz da Alcobendasentzako kopie oso titulu garrantzitsu dela, baina nire ustez aurton gehiago nahi dabe, eta ikusitxe ligi ezelan doan, nire ustez Alcobendase, aurton segaitxik ez, liga titulu hori lortzeko edo, aukerak eta igual esperantza nahi badekez, ez da. Egiz da, justo, aztion be gondizen emaitzak, nahiko alde intxiela, ze adibidez Salvadorrek Cisnerosen kontra galdu dugu Madrilen, eta orduan untxe momentu den Salvador laugarren doa taulan, eta Alcobendas denengo, bigarren Sanboi eta hirugarren Ordizi, justo Ordizien kontraeko urrengo partidu Urbietan, derbize, hileko izen. Eta, bueno, akabuen ligi apurtxu bete arraro da, ez da, honek aztietan zierre hori berdineko mentegu, ez da, apurtzu bete maitza arraro dauzela emoten. Eta, adibidez, beti komentetakun, ez da, brak hori ikusti ontsu momentu bederatzi garren. Da, bueno, ez da hoiko, ez da, brak ja, dekogun oitzurie da, liga titulu borrokatzen egotiena da, edo... Komentatu duguna, ez da, Kopa, Liga, oin Lexus Alcobendas bertan egongo da, El Salvador bebai, eta normalena da brak ere egotia, ez da, baina brak dagoin erdizka, oza, dau justo hor sartzeko, ez da, Kopan edo... Bai, ez da berrez aukingo, ze nire ustez ez da biz temporada hona jolazten, da... Mario, menuk ikendun Mario Maranderan, berak ez dino, bueno, berak garrantzirik aukibanik talde horretan, nire ustez garrantzi guztiza berak aukiban. Da, asko ibertzen da, ez da. Post Mario brak honetan, ikusten da taldiari fateta jakola, ez da. Gernikarren kontra ikusi izana, brakek asko sufridu ban bigarren zati zen, baina asko sufridu ban. Gerniken nagusi zen zen, eta egiz da, braken talentu individualari esker partidura basi biela. Eta Gernikek be, balen komentegune ez da, asko parkatu bala bigarren zati zen. Eta egiz da, hirurogeita meretzi, 80 minituen azkenengo entxegu esartu zala, 18 eta 10 jartzeko, baina harino be aukera onak oki bazen Gernikek, igual brakeri be presio puntu hori sartuteko, eta segaitxik ez partidu bai irabazteko. Peniebe eta malez ez gendun azkenengo ostikoan justo ensaiuko konbertsioan ez gendun azbatu, bestelan bentset puntu defensiboa atako gendun, eskutxik bulte ginen bai aluzetik,
Baina egiz da hori, ikusten dela partidu oso, iztuek jolasten dauzela brakek, urbietan jolastu nikoa, sortxita mazazpira bazi ban brakek, eta bengoan be... Justo, eta hori bai, izan da Valladolizen. Bengoan Valladolizen gainera. Baina, badakigu bai, Gernikar asko joan direla bertara animatzen, ikusi da leku guztietan, sare sozialetan, jendea komentatu du bertan egon direla, jaia gota dutela, ohikoa da, Valladolizera joati eta Gernikar zaletasun asko dago, rugby zale asko dago, ezta? Irtera oso politxe da Valladolizekoa, danontzako, akauen 3 ordute ditan zauz, egun pasa bat eitxezu, antolatxezu, jan, ez da gizer partidu ikusi, eta egize da, guretzako Valladolizeko Pepe Rojo zela ize, untxe momentu ja, sentazio gona, como te escuchas, hortxe lortu genuen aztentzue independienten kontra. Espeziala da, bai. Hori da, espeziala da Gernikarrontzako, eta nire ustez, jente asko horror bildu zela, hori oso politxe da. Jentie Gerniketik, Valladolizera jutie partidu bat ikusten, taldi animetan, taldieri bultzetan, eta, nire ustez danok espero gondun igual, nik benetan espero neban partidu hori irabazti, ze brak ikusten telez ez dago oso ondo, Gerniken nire ustez gorantza doa, eta holan jolastute, egizetan, nire ustez Gernikarrek ondo salbeko die. Untxe partidu zailak dugu zela horretik, Ordizi, Labila eta Abellez, egize da, eta horrek iruretatik 2 kanpoan dizela Abellez eta Labilan kontra. Bai, baina, Abellezek hemen irabazi balez, Gernikek alde baina irabazi. Hori da, eta gainera Labila eta Abellez daude hor pelea horretan, ez da, Gernikar rugby taldearekin, azken doa, baina Labila azken aurren, eta Abellez hortik bebai dago. Bai, Abellezek utxapurtxu beta hiri hartu deu, azkenengo partiduetan garaipen klabiekaz, baina egize da, ondinoko inor bestabela salbeta matematikoki, eta matematikak esan arte salbeta zauzela, horretan zauz hartunde. Orduan, nire ustez hori, braken kontra bebai, penien zen, ez da, Gernike ondoaz izan lehenengo zati zen, oso ondoaz izan, baina ozta be, parkatzen, eta brakek ez parkatu, aukibien lehenengo aukerien entxeku balde hortu bien, transformazioan ez ban asmatu Nathanek, baina alan dabe Nathantirrik, gero bai, 11 utxeko jarri bala zigor kolpiek transformeta. Orduan egize daia, praktikamente lehenengo zati zen, jarri zala Gernike 11 utxkaltzen, gero, bai, entxeku bategaz, presioz hartu txola brakeri, ozta brakek aurri hartu ban, eta azkenien, mazortzi eta marregaz, azkenengo minitxuen ja Gernikek mazortzi eta marreko jarri ban. Penie da, brakek bakarrik entxegu bilortu bazen partiduen, beste dana, Nathantirrik sartu niko zikorkolpieka zilortu ban. Oso ondo ibili izan Nathantirrik, ez da? Bai, aurton fitxetako jolarize da, internazionala da Hongkonegaz bera. Apurtxu bet, azaten dena Trotamundoz apur bet izen da, eta 7 eta 8 urte deko zon nio gaztetxue da, baina egize da ez da la finkotu dinoko, Nueva Zelandan egon da dau, Hongkonen bebai, ez dakit beste bizpairu lekutan ez da egon. Mundua ezagutzen dago, ez da? Bai, eta aurton heldu da brakera temporada zikeratik, uste dut gainera urpietan debute bala bera. Da, jokalari zo interesgarri da, hankiegaz oso ona dana, ikusi dalez ez da, zibergolpiek ondo sartu bazen. Ta, berak praktikamente esan lehike berak irabazi bala partidu horrek golpiek konvertitut ez da. Osta be, nire ustez Gernike nagusien zan, braken kontra, da horregaz geratu bigara bai. Gero Janos Niman esan izen asikerako magoztien, esan urten asikerako magoztien, baina bigarren zatizen sartu zen, praktikamente eskentzutik urten zen ez Niman. Esan egon hain Alexus Alcobendasen kontra moduko Jano Niman ez genuen ikusi, ez da? Bai, esan izen titularren, nire ustez be maidak errotazio horretan, jente guztiza jolaztuteko, egiza sartu zabat antxeguela sartu bala berak. Gero tutxetan bebai oso ondo da bilen jokalarize da, niri benetan deskubrimiento oso izen dela, da Gernikarren fitxaje itxela izen dela, Janos Niman, asko moten txotaldieri, egize da, deskantzu egon bidala, beste golari gehiago guztaldien, beste pertsona jolastu bida bela, eta nire ustez maidak ondoruten deu, aldaketen kontue, jakin ibizu momentu bakoitzen, igual, ze golarik aldotxun emon plus hori momentu bakoitzeko, eta nire ustez ez Nimanen bigarren zatiko sarrera horrek, Gernikeri, puntz bat emontxola, baina, braket bankillo jokalarizek dekoz. Klaru da bai. Eta internazional asko dekoz, braket, Pablo Mejimoiek adibidez bai, bankillotik urten zana. Gero onjala bizpairu partidutik zio moala buelteu da, Ordizine jokatu niko sortxize, oso ona, jokalari itxela, hori onjala bizpairu partidu buelte zala lezinotik,
Iberian segaz lesion esan eta bueltan dauia, oso jokalariona da brakeriazko tentsona, baina gero, jolin, Albar Jimeno deko, Espainiagaz internazionala dana, da IGS Pro edozen egon zena, frantxiko bigarren divizioan, da hortik etor da brakera, ozta be. Orduan brakek talentu handiko plantille deko, jokalari oso onatekoz. Baina ez dago momentu honien, ez da, azkenien hor basau zen, erdizen basau zen, eta zure helburu badan goizen egotie, zaila da ez guzia. Bai, ez da erreza, horrelako talde batentzako bai, presiño honegaz jolasti ez da. Zer, azarego noitzute, titulu bat borrokatzeko presiñoan, edo dinamika horretan egotie, horretara alzarago noitzute, baina behien egotiena, basatzetan esaten dena, zartunde. Hori talde txapeldu batentzako ez da erreza. Da, partiduen basko ikusi izan, momenturen baten, talde bizupe bai aukibiela, fallo bat eitzeko bilurre, ezta? Dardun joko geizena, zelaiko zona zentralien, jokoa geizen bat hor despliega esana, ezta? Ez ala egon ize, hogeita bi lerrora eltzeko aukerarik ize, norgeiako guztize purtsuet hor desarrollo esan, ezta? Zelaiko zona zentralien. Gero ize da, brakek Gernikarren hogeita bira eitzen bizita bakoitzeko praktikamente puntu lortu bazela, ezta? Da Gernikarrei igual puntxori faltezen jakola. Baina oso pozik nabe iniko lanagaz. Eta komente dugu bai, Gernikarrek lehenengo zatian ondo ibili zirelan, bai Braken eta bai Lexus Alcobendasen aurka. Agian hori da akatsa zer da, bigarren zatian ez direla ondo ateratzen, edo zeu zer Peio Urrutiak esan zigun akatsak dituztela eta akats horiek ezin dizela egin, ezta? Bai, penia da, ezta, nire ustez Gernikarrek asko betu dabe denborada zikeratik ona, egize da denborada zikeran, igual gehizau kostetan zala bigarren zati hori. Untzen nire ustez fitxaje barrizekaz eta etxeko jentiegaz, talde politxe egin jala, eta egize da, akabu nire ustez partiduek untxe momentuen ez dizela galdu igual bigarren zati zen beraitzen gulako, baina nire ustez izeten dabe igual detaile batzutan faietan gulako, eta beste taldeek asmatu itzen daudelako. Hor dau nire ustez klabi ez da. Adibidez horretan ez da, gu parkatzen gule, baina beste taldeek ez dagoela parkatzen. Da akabuen brakek kalidade handiko jolari zedekoz, Alcobendasen bebai, Burgosen bebai, komenteken dune Tomas Carriogaz. Orduen, zuk parkatzen bazun eta beste taldeek beti okiko deu jokalari bat edo bi edo hiru talentu handikoa dana, eta arek itzen zuerintasuna markeko ez da. Osea, akats horiek zuzendu behar dira, bai entrenamentuetan edo bai ez daki partiduetan bertan, praktikatu eta ez urteta horrelako akatsak, ezta? Azkenean gero behitzu zer gertatzen den. Eta askotan akats horrek datoz, igual influentzia eta presiño hori dalata, ezta? Taulan azken goazela jakinge, garepen bakar bategaz, temporada guztizen, presiño horrek itzen zu igual akats gehiago itxina, ezta? Ez da, igual momentuen ez zara konstiente, baina egize da urduritasune, tensioa, presiñoa badakizula jakinge, puntuek piso zela, garepen bat bidala, da gainera aztion Braken kontrako partido jakinge, akauen Brak gure ligan dagoela ontsa momentuen. Da garaipen bategaz, Brakerik kristolako presioa hartuko niakola. Orduen nire ustez dana juntetan da bola handi bat eitzen da, eta akauen horrek eitz eskutxarrenaren, ustez? Baina, badin etxuten, nik ikusteten agaz, Gernike oso ondo ikusten dut, partiduetan ikusten da, Burgosen kontra partiduna jolastu gendun, Alcobendasen kontra beste bat, Braken kontra beste bat, egun progresiñoa, Gernikarren progresiñoa, gorantza doa, eta nire ustez, justo temporadako momenturik garrantzitsuenera ondo gabizatzen. Ez esan dugu, ez da, Alcobendasen aurka, bakarrik bi puntu gaitzik, ezke gainera Alcobendasekoak liderrak dira, horrek esan nahi du, Gernikar Rugby partida bikain egin zutela da gainera zizirela irabazten. Bai. Ezke izen zen, sekulakoa, ez da, azkenean igual da, partiduriko berena edo ligako partiduriko berena izan daitekela alduzu esan zu, Januar? Nik baiezko esan horreke. Ez da bakarrik Gernikarrek erasoan zuen du ibili ziren, baina defentsa lanatan zuen ibili ziren, partiduko pisu guztize Gernikarrek hartu biela, intensio guztize esan lehike Gernike jarritxola partidueri, Alcobendasen akabon zaitzen baloi hartu, da ostikoakaz, baloie Gernikarren zelairerun, eta presiño lerroa aurreratxie, baloie lapurtu deko Gernikarren zelaitzen, da orduntzen hortik konstruidu nazteko, ez da? Da, akabuen ez gauz itxute Alcobendasen ikustera, ez da? Alcobendasen beti, lehen ez tontera, joko harine bizizedeko eskure ondo jolasten dagoen taldie da,
transmisio oso onak itzen dauz, eta abiaduriaz, jokalari osagin edeko da, abiadura puntu horregaz beti itzen dauz, zuloak sortu Gernikar, bueno, taldien, beste taldien zera, defentsa lerroatan, ez da? Da hori esan ikusi Gerniken, da lehen komente gure, ez da? Horren izela da izan zen, ez bala Madrileko taldiak, Alcobendasko taldiak ez bala nintxe guri lortu. Orduen, nire ustez, bierba da bai izan dela, partiduri kompletu Gernikarren txako, ez da? Eta nire geratu zen jaten sentsazio hori da, ezin dela gaiz hori gehin partidu bat irabazteko. Osa, Alcobendasek irabazi ban, ez merezi dute. Ja, osa, galdu egin zuten Gernikarro bitaldekoek, baina azken Madrilera joan zina Alcobendasekoek garipenarekin, baina igual bildur apur batekin, ez da? Esan zuten agian, ez dakit, improvisazioa da. Agian, honek eman digut apurtzu eta palpero esaten dena, ez da? Bai, ez zan... Nagusi zen ziren. Baina kauen penie da beti, horre sentsazioa zeratzi, ez da? Braken kontra sentsazio hori geratzi, jako pertsona aten ez da. Partidu ikusiz gero, jolin, Gernikek, aukera hori bazen batez be, partiduko azkenengo 15-20 minitxotan. Bai, hobeto jokatu zen, ez da, Alcobendasen Braken baino. Bai, aukera gizo gizien. Alcobendasen kontra bai. Baina nire ustez Pepe Rojon jolaztie, da nagusi zetie, asko godeu esan. Da Brakek bai sufridu bala. Brakek asko sufridu ban garaipena lortzeko. Lexus Alcobendasek baino gehiago edo hor ja ezin gara hartu, edo? Nik izan honek bai, askotan komente egun presiño hori, ez da, Brakek be kristolako presiño hori ban Gernikarren kontra, ez da? Alcobendasek bir badaz ban aukin presiño hori, zakabo, galtzezu bai, igual lehenengo postotik bigarren hirugarrenera jaitsiko zu, bale. Baina eske Brakek galdu ezkero, behien sartuko zan, da oso presidenta geratuko zan taulako beko partia, ez da? Da nire ustez hori zen da igual gogorrena edo, eurentzako. Hoi guazen aipatzera, esan dugu, ez da, hurrengo partiduak zeintzu diren, Ordizian kontra derbize daukagu bi aste barru, ez da? Bai, ez barru, bai, Gerniken, eta gero Labilaren aurka jokatuko dute, eta Lezabiesen aurka. 3 partida oso interesgarri eta oso garrantzitsu Gernika errubi talderentzat, ez da? Azkenien, Ordizen kontra badakizue, beti da derbi bat badakizue zelako den, ez da? Zaleak etorri dira Ordizetik, egongo da hor, tertulia bezalako bat, gure tertulia moduko bat, baina antze zelaian egingo dute, ez da? Bai, nire ustez oso partidu politxe zen, derbizek agauen kolore espezial bateki, Da... Igual ez da guztuko enontxe momentu den Ordiziren kontra jolaztien, ze 3. doaz, oso ondo jolazten, egize da, onjala 2 partidu galduin biela, baina nire ustez Dakarren evoluzioa Ordiziarrek oso ona da gorantzkoa, da nire ustez partidu gorra izango da, Urbietan jolazten bida, Urbietan Gernike oso talde gogorra da, eta nire ustez honek 3 partiduek gurutze handi batek, handi batek, hasiko guzela marketa egutegi zen, batez be, Labilan kontrakoa eta Beiesen kontrakoa, ez da. Egize da, tartien, utxe momentuen selekzioa jolastu bideguela europeoa, aztion partidu deki Espainiako selekzioakoak. Orduan purtsu beton goi eta horrengo gile dauela purtsu moztut edo etenaldi esko gongo dizera, eta nire ustez horrek estotxen mesede taldieri, ze dinamika guztizen mozten dau. Bitxo, Ordizien kontra hileko 6 zen jolasten gu, gero Labilan kontra datorren hileko 6 zen, eta Beiesen kontra 7 zen, datorren hileko 7 zen. Orduan, praktikamente, aztebiko etenaldi ze dau partidu eta partidu naztien partidin gitxigora bera, ez dakit seguru esatamente zebat egun dizen, baina gitxigora bera aztebiko etenaldi ze dau partidu betetik eta bestera. Eta jokalariak deskantzatu egingo dute edo baten bakladoa bere selekzioarekin, Gernikan dinot? Gernikan ez, Gernikan berton geratuko diedanak. Deskantzu baterako... Bai, baina kompetizio berritmo guztize eten izen dago horrek, ez da, hori izan. Ez da izaten igual honena, baina, gauzako lan dieta, nire ustez honek 3 partiduek aurrera tara bidie, Gerniken, Urbietan, Ordizien kontra, irabazilei, ze Urbietan beti da gogorra eta Gernikarrek Urbietan gogorrak die, eta gero kanpoan deko guzen bizek gainera bizek kanpoan segi zen, Valentzin, Beiesen kontra eta Labila kontra Alicanten, horren bizek irabazin bidea.
Horra joango dira Gernika rugby taldekoek, bai igual, saletuak bai autobusean eta zergatik ez ezta? Aldi anime bai, zagaitzik ez. Igez labilarak asko juntzien, egize da ba... Garrantzitsua bai izan zala igezko partida igual, ezta? Bai, ez, bueno, depende, ez. Untxebe final bat da, orduan ia jente animetan badan, ze Gernikak eta Jolanisek asko eskertuko da, bueno, jentien parte hartxo bidukitxe bai, ezta? Animoak sentiduti bai, ezta? Harina hori bai, Ordizian kontra jokatuko dute, derbia, hori ezin da galdu, gaina Gernikan da. Bietan, así que animeu, danok, june partidu ikusten eta Gernikarrei animok emoten, ze beti da mesede garrizeta Jolanisek asko igertzen dabe eta eskertzen dabe. Oso garrantzitsua eta gainera Ordiziako lagun batzuk bai etorko dira, ezta? Beti da lagunen bat Ordizian bai, nahiz eta aurkariak izan, derbi sano esaten. Eta ambiente oso politxo da bai. Osasuntsua bai. Bueno, hori da gure tertulia gaurkoan eta zoriontsu izan hurrengo partida horietan, badakizue Ordizian kontra jokatuko dela 2 aste barru eta denakara Urbietara gonbidatzen dugu. Eskerrik asko Anuar Gomez hemen egoteagatik, datu asko komentatu digu beti bezala, Braken eta Lexus Alcobendasen aurkako partidak itzelezkoak izan dira, galdu egin dute, baina, adibidez esan duguna, Lexus Alcobendasen kontra bakarrik 2 puntugatik. Eta, Gernika rugby taldea, Anuarrek esan duen bezala, hobetzen doa, ezta, mailaren taldea beti doa hobetzen, eta entrenatzeko egun gehiago izango ditu, ezta, aste hauetan. Beraz, Ordizaren aurkaren partidara itxarongo dugu eta beste tertulia bat egingo dugu hurrengo astean, zeuentzako rugbiari buruz hitz egiteko. Eskerrik asko erregotegatik.